Sua piztea. Sua piste horrek, lotura zuen adatetik, Bizkaiko tradizioarekin. Bizkaiko batzar nagusiak deitzen zirenean, bezperan sua pizten zelako, eta adarra jozen zelako, Bizkaiko bost mendietan. Soiuben, Oizen, Kolitzan, Kaneko Gortan, eta Gorbeian. Eta, Aberriguna dei bat zen. Abertzaleak, Bilbora, eramateko dei bat zen. Eta bestetik, suak, batzuen, euskal tradizioan eta orokorrean mende bateko tradizioan, kristal tradizioan, esan nahi jakin bat, sua da argitasuna, da esakitasunetik kanabatzeko modu bat, bada garbitzeko modu bat, idea zarrak eta txarrak botatzeko, eta bada baita ere, ba, aurre egiteko modu bat, erakusten dolako zein den jarretu gareko bidea, ez da. Eta hori, nabarri eguna ditu zutenean, ba, su horrekin nik uste bi ideia horiek zituztela buruan. Zatik, dei bat zen, euskaldunei bilbora joateko, eta beste bat zen modu eta sartzeko bide berri bat irekitzen ari zela Euskal Herriaren txako, eta bide horri bat egiten zutenek bilbora egon mazatela aberregun ospatzen. Lengo gabeko gare derrenak pozik ikusi nebazan, ilundagozan mendigoietan bilotz garrak irudian, suskomin gainak berba egiten zeruko isarren azpian, danak ederrak baina bat gehien ganeko gorta gaiurran. Ardi dirdirak mendigoietan toki guztiak pizturik, mendi maitiak zubaz postuta aberriaren materik, urrun joiazan Santxo eta Errintziz mendi guztiak josirik, mendigo xale mutilazkarrak euren begiak zabalik. Mendi guztiak alatu dira gau ederreko jentzean, aberrigarrak agertu dira Eusko Aberri kolkuan, zeru goi-goian isar argiak lurganean garbitxiak, aberri hori gaur pozik zagoz, pozik bai zeure begiak. Oh.